Kaixo, ezakit ez da azte esango duten, berez nahi nunin bideo bat, como pixkat ikatzeko kanala, porque pixkat gauza idea izaten, dazkat gauza pila bat egitatzeko, pero zein da arazoa? Ahora os lo cuento. A ver, os comento, asuntoa da que nahi dutelain, como dena igo, pero ja berandu nijo, dena ja grabatu ado, pues adibidez, Tailandia, Portugaleko blog bate bai badaka, Jaka, inciso importante, gaur da, 2026ko txaiak bat. Ordu nion gonaz, Tailandia izan zela uztaiatik aurreako gauzak igotzen, imaginaros, voy a ir para atrás, pero a gusto. Bien, no sin más, zue jakiteko. Bueno, dena nagote egitatu. ¿Y qué pasa? Pues, no me da la vida. Nabiltzala milaka proiektukin, eta nahi dutela denain, minon eraberian enaude muamaten nire gauza pertsonalak egitatzeko ze nabiltza beste batzun gauzak egitatzen. Orduan, pues, sema akumula eta ezin jot nire nahi joten denbo guztia dedikatu. Minon, bueno, nik klaro dakat nahi dutela, eta azkenean niretzako rekuerdoak dira. Geho ikusiko dut eta eskertuko dut editatu gautia, eta ezakit, azkenean dedikatzea denbora horrei super guai do. Nahi nun pixka batu ikatu hoik, pues resumiendo, datoztela asako gauza YouTubetik, asako gauza nahi jutik, pixkanaka nijo. Eta, respecto igunun aurreko bideoa, prozesuana, hortik honea gauza pila bat aldatu dira. Orduan ikasi duten parte, prozesu hori disfrutatzen bastante, eta ere bai, tomármelo con calma. Bueno, básicamente hoy, eta ahora sigo. Bueno, básicamente hoy, orduan, oain hasi naz pixkanaka, pues, ordutegi, onak, entre comillas, sartzen, eta pixkanaka nire denboi gestionatzen ikasten. Básicamente, me parece esencial, ze bestera, zindia proiektuak aurrera eraman. Pues izaten una nire bizitzen datuela pila bat. Eta, bueno, azteko, injut proiektu pila bat bai asako beten autenak, gure bai blogeatu jutenak, eta nahi dutera ikustia. Eta gure bai, komentatu nahi nun beste gauzatxo bat, hizkuntza, bale, nire hizkuntza, negoziak euskera dela. Eta, pixka barraiatzen hau, ze blog batzuk injut gaztelera, eta gila da, no zela 100% del todo komoda, zezkenean nik euskera zitzite dut. Nire buruakin nik euskera zitzite dut. Nion egia da, nire inguru guain, orokorrian harremanak dela, pues, gaztelera zila, orduan azkenean, sin quererlo, pasa egiten za, gaina, pues, nire familian eta gaztelera zitu, orduan blog batzuk izango dira gazteleraz, eta beste batzuk badazkatu euskeraz. Pero hoi, sin más, komentatu nahi nun, ni gustago noz euskera ziten, minun, bueno, kontestu batik daena, pues, denetik du. Orduan, pues, hoi, sin más. Entzien, atorri gidi batekin nina, izango da blog, eskezaz ni blog, sin más, zenko bai, como aktualizando pixkat nire bizitza zati honetatik, desde entonces, rekapitulamos jutenga, de proces bideora dela, kurtsoa handik bukatzen egin nian, eta nola hasi da nire kurtsoa? Lo que sería iraia, ez? En el sentido de ikasketak enazin nion apuntatu, ez dut master batin, ez. Lo establecido, zero. Gelditu naz pixkat nirekin, nire buruakin pentsatzen, bale, zealdutin, eta como que gauzak etortzen jundia, ez? Pues adidez, kusin un lehiaketa bat que me llamaba full, gaia gaina justo honekan super presente, pues simaz gaia eta, no sé, erabakin nun buelta batzuk matia, eta lehiaketan parte hartzea, eta total, que bueno, kusiko zenuten edo, que justo irabazin nola, en plan, eta ezakit, olako gauzak izan dira, como, sentituz, como que izan dela, que menos mal erabaki dutela, como tal, inunez sartzia eta hauitia, ze bestela enun aulortuko. Supergaizkin az esplikatzen, pero espero ulertzia. Perdón, pues ezakit, pixkat hortik dijula movida, ez? Azkenean, batzutan apostatzegu por cosas que no sabemos si vamos a acertar, pero geho behin, iten zula eta kusten zula, que hay, pues, como que hay camino, aparte de las cosas ya establecidas, pues, como bastante satisfactorioa da alde horretatik, ez? Hoi, batez ere hoi nahi nun espresatu, ze askotan tendemos a seguir lo que ya está establecido, a lo que la gente hace, eta beti eza, como guretzat bideoi, ez? Adidez, nik beti indut la de, bueno, bai, unibertsitatera jutenaz, bai, no sekiera apuntatzenaz, porque ongitorko nago, gaina titulo bada. Pero ez, geho konturatzen zaki, bale, pues horrek nahi bideo honetara karri nago. Nion bai egia da, que si hubiera mueblao nere burua lehenago, si me hubiera puesto metas mucho antes, objetivos, eta zakit, nire prozesu horiek lehenago ezagutuko banitun edo niretzat denboiukiko banun askoz leheno, igual askoz lehenago konturatuko nintzen, benetan zer nahi nun, eta denboratxo hau, ekitzen nahi nazen denboratxo hau, lehenago ukiber nula. Ez? Ze azkenean sartzen ga, pues, unibertsitatean, eta toki askotan, eta pixkat por la inercia de pues bai pai, ez? Zagit, nire iritzia da, geho egia da ere bai, pues hor gauza asko ikasi jutela, bai nire kabuzta, bueno, baita, pues, por lo que sea proiektutan tokatu naholako, pero, no sé, hoi, ezakit, garrantzitsua iritzen hori bai pentsatzia, bale. Eta ez manun hau ingo, ze egin halko nuke, ze gustatuko zin nire itia. Nola nahiko nuke nire bizitza izatea, orduan, pixkat hortik jota, pues, como que zuke bakazu zure bidea, pixkat bakazu zure bidea,
iteko gaitasun hoi, nahiz eta ez diguten erakutsi, orduan, pixkat esa fuerza de voluntad de decir, berez, aldugu, solo que beti erakutsi digute, como que inadon bidea jarraitzen, eta ez beste batzutik atetzen, orduan, nire dilema, oizen. Orduan, pues eso. Pues hoy reflexio hau da como zerbait super espontáneo, que no está ni meditado, ez dut asko pentsatu eta hitz egiten nahi naz, sin pensármelo, porque askotan nik uste nire burua hola, ez espresatu minon bai, como baziatzen dela hobeto, nire burutik datorren guztien asoltatzen hola, sin ningún orden, eta hola gehonik hau ikustian beho el caos que tengo, pero ulertzen az, sabes? Sin más, bideo zen pixkat ubikatzeko aurreko bideotik honea eukiduten aldaketa guztioi, eta bestaldetik ubikaros en el sentido de YouTube. Osa, gustan nahi dut gelditu iten nahi nazenakin. Nahiz ez izan perfecto, pero nik gustan nahi dut gelditu. Orduan, pues eso, que estoy tardando, pero chill, calma. Datozela bideo politak niretzako, ze ezakit. Osa, nahi gustatzen hau egitatzia, geure bai ikustian, nola duten de unas tomas, pues sacarle el partido, sacarle como la chispa ez, ezakit, azkenean lo guai es eso. Ta nire helburua ez da, como jendiai como tal iristea, sino niretzat recuerdo moduan eukitzea, orduan, pues bueno, azalpen honekin nik usteke oso biko un poco zen nahi dutenin. Ta pues eso. Bueno, conclusión. Ez auki prisa zuen prozesuak azeleratzeko, super importante, askotan, zentratzen gain acelerar procesos, que ni de coño, o sea, es que ezin de aceleratu, porque gauzak bere denboa behar dute eta gehiago olakoak beste konklusio bat ez jarraitu inadon bidea establezitua dolako, hau da, hola markatzen delako orokorrian, o sea, ez, eukizuen kriterioaz eta askotan elkartu jendiakin, que os de una opinión diferente a la vuestra o a la establecida. Asko laguntzeu jendean zutia, de hecho, nahi irakasle batek proposatu zien, ez sartu master batean, oza, nik enun hau planteatzen, oza, ne buruan zon master, enekin deke, ni nada, pero, oza, esaten un eskin master batea sartu. Cuando igual siento que también estoy perdiendo el tiempo, como en la uni, que ez da guztizola, pero bueno, nire sentsazioa pixkatu izen. Orduan eso, konklusion, jarri posibilitate guztiak mailan gainen, eta gero aukeratu zuen instintua pixkat, bueno, landu da kasute zuen instintua jarraituta, edo intuizioa, minon, bai, pues eso, kontsultatuta beste pertsona batzukin, minon geho zuek zuen erabaki jartuta. Pixka da inazleatzen asuntoa, pero bueno. Eta azkeneko gauza konklusioa, bideo politia datoztela. Minon, bueno, con calma, eta eskertzen dela ere bai, pues ikusten dituzutenei, que izango zazte gertukoak. Pero bueno, nahi erregualio nau. Así que, eskerrik asko nire prozesutan hemen oteagatik, por dedicarme este tiempo nahi intzutia, ze gila da gaur egun dozten gauza askokin pertsona bat egin intzutia gainean gertukoa, pues ez dela erresa, porque beti tendemos a ver vídeos y todo de gente que no conocemos. Azkenean, inconscientemente gertukoei, pues, oza, ni bintza saiatzen azgertukoei atentzioi jartzen, minon bai egia da orokorrian tendentzia dela, pues, ez kasoitia ingurukoei, eta que si alguien, pues lo típico, que si alguien hace un proyecto, como que los que le apoyan son más gente desconocida que conocida, ez? Oza, la mítica hoi. Eta hori konturatu naz bastante dela hola, ze gauzakin jo tenia lehiaketetan parte hartu eta hola, oza, te das cuenta, benetan zein duen, zenik apoiatzea izun, eta, bueno, guztioi. Orduan, con este chapón, oza, ya está, hemen moztuko dut. Eta ezakitzea azten hauen, seguramente bai, pero bueno, blogetan eta hola, jungo zazte gusten bizkat, pues yo que sé, de todo, eskitzango da kaos bat, porque ezakat ez da zerbait en orden, orduan, izango da el caos que he vivido yo, pero a la vez, pues eso, nire bizitza, bidaiak, pentsamenduak, eta bai gustatuko litzaidakela, olako pentsamenduak gehiotan kartzia honea, ze ezakit gustatzen honi jartzea hitzaiten kamera bat, ze da como pensar en alto, pero bestiekin partekatu, eta batzutan salen conversaciones chulas, de hecho, bueno, jo izena izango. Nire blog bat ikusizun batek, esan zen que le inspire a crear blogs. Es que pertsona bat, quiero decirte, de, yo que sé, 10 personas que habrán visto mi vídeo, ja bateko izatea, osan etzat, asako da. Orduan, lo agradezco un montón. Nire lako gozak me encantan, ta, que me deis feedback, ta, o sea, ta no solo un comentario, qué bonito, no, en plan, que me deis feedback de, buah, ez dakit, si os he transmitido algo, hacérmelo saber, porque asako eskertzea. Todo eso, ya está, me paro. Es que esto va a ser un chapón. Pues, hostia, pues mío, te dice, toma ya. Darle suscribir hoy, bye, ese. O sea, no para tener más suscriptores, sino para que os avise cuando subo los vlogs, porque a tan igual cae alguno así sin avisar. Así que eso, chao.